Nerbio ibaiaren ertzeragoaz, Erandiora. Bertan, gure jaialdia prestatzen aritu dira, dagoeneko martxan da, Maider Reguez, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, bai, martxan da, eta Erandioko merkatu zaharrean gaude, eta hemen bingo musikala egiten ari dira une honetan. Ikusten dituzue, hor, Tartanga institutuko ikasleak bingoa alaitzen, 16 kantu prestatu dituzte, eta hemen ari da jendeak txartelekin eskuetan. Sofia, kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Zuzara animatzailea? Bai, hemen hau laguntzen pistak ematen eta nabil, bai. Zuzara, Tartanga institutuko lehenengo mailako ikaslea, eta zuek antolatu duzue bingoa? Bai, bigarren mailak antolatzen dago gure orokorrean, baina lehenengo paekoak egon gara bingo antolatzen. Bai. Zenbat kantu prestatu dituzue? Bi txartel ditut nik eskuetan hemen, zenbat kantu dira? Orokorrean dira, prestatu ditugu 60 kantu, eta txartel bakoitzean dauz 8. Orduan jolastu daiteke karton batekin edo 2 kartoikin, depende. Nik bi ditut, hemen kartoi bakoitzean 8 daude, Bendeta, Gorko Aurbizu, Itoitz, denetarik, Egin dugu mix bat, antzinako abestiak eta gaur egungo abestiak, eta bebai gurera abestera datozen abeslarienak bebai. Eukitzeko presente. Linea bat atera da, sari bat eman duzue dagoeneko. Dagoeneko sari bat eman da, sagardo botila bat eman dugu. Haupa sagardoa, gure sagardoa. Bai. Horen sagardotegi gainera epoka denez, topa. Eskerrik asko, Sofia, eta segi horre animatzen, Agur. Ia, ikusten duzu, jendea hemen adi dagoela, sari nagusia lortu nahian, bingo kantatu nahian, sari nagusirako badaukate kit polit bat prestatuta, poltsa, taza, kamiseta. Kaixo, bikote, zer moduz? Kaixo, ondo. Ondo, zuek zer asmatu alduzu, nola zoazte, Bueno, pizka bat txarto. Bai, pizka bat txarto. Pizka bat txarto? Bai. Linea edo ez dezue? Bai. Linea bai, egin dugu, hemen. Linea egin dozue, baina saririk ez dozue jaso, ez da? Momentuz ez. Zailak dira kantuak? Batzuk bai. Bai, oza dauz errazak, baina baita zailak diren batzuk. Gure jaialdiaz disfrutatzeko gogoakin etorri zarete, Leioatik, ez da? Bai. Gauean kontzertuak? Ba, gehan bai. Hendik ezak gai dugu. Sorte hon, bale? Eta adi kantuei, Ia, eta hementxe daukat Naia. Kaixo, Naia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Naia da gure jaialdiko koordinatzaile nagusia. 21 urte ditu, eta, sekulako ardura zurea, ez da? Zer moduz doa? Bai, momentuz nahiko ondo. Goaz orain ja denboran eta lasaiago gaude. Bai, hasi gara eguna pizka bat urduriago, guretzat ere klase osoarentzat berria da. Baina, konpondu dugu dena eta ja lasai. Hainbeste hilabetetan, ikasgelan ikasitakoa eta praktikatutakoa benetan errealidadean gaur ikusi ahal izan duzue. Inoiz izan alduzu Naia horrelako ardura handirik? Hain handia ez dut inoiz izan, así que pizka bat urduri, baina uste dut ondateratzen ari dela, así que nahiko ondo, nahiko pozik. Deskantsurik gabeko egunak izango dira gaurkoa eta biharkoa. Adibidez, bihar ze ordutan tokatuko zaizu lanean hastea? Ni hemen egongo naiz ja Erandion, goizeko 11etan edo ja, bueltatu behar naiz. Eta gaur joango naiz, ordu batean edo, etzera, así que pizka bat lo egin, deskantzatu eta bihar, topera, berriro. Eta igandean, kao. Bai, igandean ja deskantzu zoa, klase guztia egongo gara horrela, eta ja deskantzua merezi dugula uste du. Noski baiet. Koordinazioa oso ondo doa, beraz, sorionak, eta eskerrik asko, Naia. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Lagunok, listo, Hementxe jarraituko dugu, ez dakit, ni egia esan ez naiz oso adi, ez nabil oso adi. Hemen daude kartoiak, sari nagusia jasotzeko edo irabasteko esperantzarik ez dut, baina giroa zoragarria da, bingoa ia norbaite kantatzen duen laizter, zenik aurpegitxo hori ikusi nahi dut. Gure jaialdia martxan da, eta gero pixkat berandu isiago beste ekitaldi batera joango gara. Gero arte? Gero arte, Maider, aizu politalitzateke zuzenean, Maider, eguesi, saria tokatzea, Horrelako gauzak zuzenean ere gertatzen dira. Baina jendeak pentsatuko luke trampa dela. Maider, egu zurekin gaude, Oso ongi. Hori da, jendeak pentsatuko du. Trampa dela. Baina ez dago tramparik, ea tokatzen zaion, hortxe gure jaialdian, gure Maider.